Gazteek eta auzokideek. Orain ikusten duzu guztia prestatzen. Mai eta bere amatxo, postu txiki baten aurrean geratu ziren. Han, bazegoen amamatxo bat txistuak egiten. Egur zakiak landuz, zuloak eginez, eta haren ondoan mutiko bat, danbolinak egiten. Ama, mesedez, hori nahi dudala, txistu eta danbolina. Mesedez, ama, oraintze bertan. Mai, orain ezin da, lasai, helduko da unea. Mai, tristetu egin zen. Baina, noiz goal izango dut? Baina ara... Txistulari talde ederra pasatu zen Mairen ondotik. Doinu alaiak jotzen. Hasieratik, Mairi dantzatzeko gogo bizia sartu zitzaion. Guazen, ama, guazen hoien atzetik. Guztiak plazara heldu ziren eta han zer eta dantzariak.
Baina azkenean, etxera ordua zen. Magi, Lastana, etxera joan beharra daukagu. Ederto, amatxo, baina arratsaldean ere etorriko gara. Bai, Lastana, arratsaldean ere izango da erromeria eta guk ere izango gara hemen. Etxerako bidean, amamatxo haren txokotik berriz pasatzea, txistu bat ikusi zuten, trambolinarekin, eta ondoan, ohartxo bat. Magirentzat, Josefina eta Josetxu txistu eta trambolin egileen partez. Ondo zaindu txistua, ikasi eta presapenean, jotzen dituzun doinuez gozatu egingo dugu. Musika tresna hau geurea? Ai, zelako poza! Bai, Magi, baina kontuan izan. Aleginik ez bada, asmoa, asmo hutsa. Ekinaren ekinez, betetzen da ametsa.